dira bai. Emeretzi urtetako tristura berriekin deskuritzen zezora garria eta simelatzen zezaia eta similatu ezean ze tristea den hau guztia. Diario berri bat hasi gura du aurreko ezarekin zer ikusi mezuetan zubarik adibidez Barrio abestu barrio zure hitzara saske buskitzu diren urgarri guretan hilabete asko ostean gure munduan katastrofea den ere itzegokien estemaren bila zure bestea zure hautsa bilatuz beste lodetan diario berri bat hasi aurrekoari guztiak lotzen bizkidana. Aurreko primavera, ez aurreko abezta, barriro ez dago berrakin, ez dut egun kalirik itxik, haundatzak herri gauden, behikirik moduan. Aurten etzaretorriko dikoran, desiritan, bazelako biren gauzak, egin duzun batekoan. Diario berri bat hasi gura dut, goi bainerotzeak zure kontraesanak. Aurtengo primavera, elurrak esatzen du gurretan, katedrala, nari nere bilutik, emeretzi urtetako tristura berriak, engainatzen ikasten, emeretzi primavera, ziongo plaza horre, emeretzi primavera. Tristura berriekin deskuritzen zezora garria eta similatzen zezaia eta similatu zean ze tristea den hau guztia. Diario berri bat hasi gura du ez dut barkamenik nahi ez dut barkamenik behar ez gaua nirean neure buruari barkamenik behar. Etxera zoaztenean, etxera zoaztenean, honen rock bertsioa topatu dezakezue YouTubeen, zeren konpontzen hasi ginenean Pedrok esaten zuen, nik badakit tiratze hau zure buruan rumba dela, baina nire buruan nik rock entzuten dut, La Cabra tira al monte, eta grabatuko dugu, tarduan deitu genion Josu Korbostegi, zala Parabellum taldeko bateria eta ahotsa, eta La Shakespeare taldeko basu-joleari, geure auzokoak, ni Barakaldokoa naiz, eta bueno, nire auzoan da dana punk eta rock, eta gero ni. Porco Bravo, Parabellum, eta bueno, ja, joan zaitezke. Etxera zoaztenean, YouTubeen 19 primavera rock bilatu.
Eta hortxe jakingo duzu, rock egiten ere badakigula. Orain formatu txikian etorri garela, Pedro nekatuta zegoelako hainbeste bafle eta hainbeste historia eta adin bat dauka, ez dirudi baino. Eta orduan nekatuta zegoenez hainbeste kargatzeaz, erabaki genuen formatu txikia egitea, baina rock egiten ere badakigula. Nik, segundo bat hartu du jakak, konsolazion lautrera me veni barriba, baina gero hotza sartu zait barriro. Jarraitzen dute.